Katedralak zahar berritzen dira, kuadroak ere bai, eta baita eskulturak ere. Eta ibaiak ere lehengoratu daitezke. Ez da gauza berbera, baina itxura hartzen dute. Argi dago, lehen bezala berdin ezin utziko dugula, baina lagundu diezaiokegu bere naturaltasunera itzultzen. Zorionez, oraindik ere baditugu egoera natural bikaineko ibai tarte eta ezeguneak. Baina bertzea hainbat tartetan, ibaiari eremua hartu diogun heinean, izaera eraldatu egin diogu, gure beharrak asetzeko asmoz. Presa txikiak, presa handiak, desbideratzeak, bideratzeak, estaldurak, lubetak, zubiak, lurmuinoak. Iraganean, ibaiak zauritu ditugu. Gaur egun jakin badakigu, ibai ertzeek eta ibilguek zenbait ezaugarri ukan behar dituztela osasuntsu egoteko, naturaltasunez bizitzeko, bertako jatorrizko landaredia aztadin eta ekosistemari dagozkion animalia espeziak ugal daitezen. Eraldatutako ibaietan ahal denean lehengoratze lanei ekin behar diegu. Presa txiki edo handiak eraitsiz, ibai ertzak lehengoratuz, landaretza jarriz desagertua den herriberetan, ezeguneak lehengoratuz, balio ekologiko handieneko lekuetan, babesguneetan, ibai naturalaren berezkoak diren ezaugarriak berreskuratzeko xedez jardun behar dugu. Izan zena, berriz ere, izan dadin. Balio ekologiko gutxiagoko lekuetan, populatuagoetan, edo giza ondare aberatsagokoetan, beharrizanak orekatzen ahal eginduko gara. Nola nahi ere, ibaia lehengoratzea edo bertzerik gabe bere egoera hobetzea, konplexua eta garestia da. Horregatik, kalte gehiagorik ez eragitea dugu lehenesten, iraganeko akatsik berriro ere ez eragitea. Ibaitik urrunduz, lekua uzten diogu loditu behar duenean ura aske zabaldadin. Hartara, uholdeen kalteak saiestu eta kalitate ekologiko honeko eremuak bermatuko ditu.